Aitor Aritzeta arribatu da gure gana, EHUko psikologia irakaslea. Aitor, zer moduz? Kaixo, uno ondo. Ederra daukagu, Hotz, baina pasiorako eta mendirako, edarra da. Bai, oso bat. Horreinik, hotz handixan barra, zuen kampuseko belardian gazteak eta etzan daitezen da xeri. Hori da berrian gehiago, ez? Bai, gehiago tendera xerita harrietan eta hola lase bandikan belazea baitzak eta hotza ditan da, guztita, bai. Bueno, oso interesgarri izan zen, pasaen ostean egin genuen tarte Aitor Aritzetarekin, gai eterno horri buruz, ez? Aurre izematurterekin, eman bartzaien Patrikako telefono. Lehen esan dizuet, tarte ordokaz eskegitea zintzilikatuta eitb.eu satarian, eitb.eu faktoria bilatu, eta hor agertuko zaizue Aitor Aritzetaren tartea. Hainbat agolko eman zizkigun, eta gauzazko esan zizkigun, eta nahi baduzue, galdera zehatz hori erantzun zuen, zenbat urterekin eman bartzaia aurrei telefonoa, berak esan zigun, lehendabiziko hezkuntza eta bigarren hezkuntzaren arteko muga horretan, ez dakita, 11 urte terdia, 12 urterekin edo, gutxi gora bera, baina beti ere, esan zuen Aitorek eta hor azpimarra egin zuen, aurraren garapenaren arabera, Hore da, eske aur bakoitza mundua da, aur bakoitzaren testingurua mundua da, aurrak nola erabiltzen dituen teknologia mundua da, menpekotasun arriskua garatu dezaken horren jokabideen bitarteko ere behatu beharra dago, eta ez dut uste sekula sandan mugikor bat hemen beharra dagoela, nola esango nizuke ez, mugari gabe ez, gainbegiratu egin beharra dago ez, eta edozein kasutan ere beti aipatzen genituen ze aholkoa jarraitu behar diren, ez zitu beharra da, konpainatu egin beharra dago, ikusi behar da hor bakoitzaren egoera zein den. Hor batek 12 urtekin igual ez dago prest jasotzeko mugikorra. Galdera egin dizut, hemen entzule batek esan digu, zuek esan duzu, 11-12 urterekin mugikorra eman diezaiokegula aurrari, baina gogoratu nahi zuet, nerabeek Google kontu bat irekitzeko gutxieneko adina 14 urte direla, Estatu Espainiarrean, 15 Frantzian eta 16 Alemanian esaten du berak, ezta? Bai, bueno, baina Google kontu ireki gabe ere aurrak ibil litezke, lasai asko interneten, eta baina, bueno, beti ere hori zentzuz jokatuta, ez? Esan nahi dut, ez? Hori da esatea, Netflixek jartzen dituela muga batzuk, aurrak zeadinekin ikusi ditzazketen serie batzuk, baina aur batek ez badu supervisiorik, ez badu akompainamendurik ikusi dezake edozein adinarekin, edo adin txikiekin ere Google kontu bat ireki dezake gezurra esanez. Esan nahi dut. Bai. Filiki mailua bilatuko dituzte oso azkarra dira. Dudari gabe, horregatik hemen importantena da gurasen supervisioa, zantzaileen supervisioa eta mugikor bat erabakitzen bada aurrari ematea, izan dadila erabaki hausnartua, partekatua eta benetan zentzuzkoa. Ez dadila izan presioagatik, ez dadila izan hartu mugikorra eta utzi ez opaken, ez dadila zarragatik. Izan behar da zerbait, benetan erraminta oso potentea ematen ari gara, esaten genuen bezala, ez da mugikor bat, da interneteako, mundu bateako konexio bat, eta askotan kudeatzen ez dakiten, ez? Mundu bateako konexioa, noski. Bueno, Patrikako telefonak. Patrikako telefonak komunikatzeko dira, eta gaur komunikazioa hitz egin behar dugu, komunikazio ez bortitzari buruz, Aitor. Hasi gaitezen hasieratik, nola komunikatzen gara? Galdera potoloa da hori, Bai. Eta komunikabide baten ari gara egiten gainera galdera hori. Bagira, pertsona arteko harremanetan eta horrela gezurra badirudi ere horrela ezituak izan gara, edo gure kontestuak horrela ez ditzen gaitzun, ez? Askotan, nire ikasle esaten diaz, gu komunikatzen gara, ematen du konpetituz, ez? Zenbatetan ematen du behar dugula bestearen hitziaren kontra egon behar garela gu geurea azpimarratzeko, ez? Juntagailu hori ez, baina, ez? Juntagailu baina ematen du separatzaile bat, ez? Baina askora belten du gainera baino, ez? Gero, askotan ere, epaituz, dena ondo edo gaizki dago, komunikatzen gara ere esigituz eta ez eskatuz mesedez askotan, ez? Eta diagnostikatuz, hemen, herri honetan, deno gara diagnostikatzaile oso onak, ez? Horri zera gertatzen zaio, ez dakit nola dan, azken finean, komunikatzen gara estimulo erantzuna, ez? Aurreritziz josita. Azkenean esaten dugu, ez? Aur batek gaizki egin du, etxerako lanak egiten ez baditu. Zure laguna gaiztoa da, ez badizu gonbidatu bere urtebetetzera. Inkluso gure burua ere, nola kritikatzen dugu, etengabe, juzgatzen dugu, ez? Tontoa naiz, ez dakidalako kotxea ondo gidatzen, eta abar luze bat, ez? Azkenean, epaitzen ari gara, emanu esaten duzun bezala, ez? Eta nik uste dut, honetan ni oso etengabe errepikatzen di ikaslei ere bai, ez? Gure autoesagutza oso txiki izaten da. Eta ikusi ze garrantzia doken, komunikazio estiloekin gure burua ezagutzea eta edo ez, Normalean gu gure emozioetatik eta oinarrizko beharretatik oso deskonektatuta egoten gara.
Eta beraz, askotan ere gure autoestima eta gure autobalorazio hori kaltututa izaten dugu. Eta autoestima horren min hortatik edota bera estaltzeko, batzutan bortizkeri ateratzen zaigo erantzuna, ez? Edo modu bortitzean komunikatzen den orok, badakigu sakon-sakonean baduela edo ziurgabetasun bat, edo beldur bat, edo maneiatu ezin duen tristura bat, eta hor, daukazun utxune hori betetzeko beharren edo zure egoa, zure nian daukazu utxune bat, zure ego hori betetzeko behar horretan askotan bilatzen duzu besteak bete dezan. Eta betetzen ez duenean, min horren aurka egiten duzuna da, pum, eztanda egiten duzu. Ez diazu entzun, ez diazu baloratu, ez diazu harretari jarri, ez duzu egin ez dakize, eta orduan, exigitzen duzu bestea egin dezala zerbait, bilatzen duzulako berez, barruan daukazun, utxune hori ez, eta karo, ze gertatzen zaigu? Gure egoa, gure nia, gure egoa etengabe elikatu beharren izaten garela. Hau da, askotan komentatzen dugu, irratsaio honetan, zoriontasuna eta plazerren arteko desberdintasuna, Zu etengabeko plazerra bilatzen badezu, zure egoa etengabe beteta egotea, besteak zu entzutea, besteak zu aitortzea. Askotan horrek ekartzen dizuna da, azkenean zoriontasunetik urruntzea, ze demostratzen duzuna da, ezin duzula zu zeu zure burua maitatu eta bete behar duzun horrekin, Eta karo, ze gertatzen da, gure atalaiatik, komunikatzen garenean ere, gure egoa bete nahiean, gure behar eta nahiak soilik ikusita, oso zaila egiten zaigula ere, bestearen beharra, bestearen egoera, emozio ikustea eta ulertzea, Bestearen beharrak edo emozio horiek ulertzen saiatuko bagina, aurrena gureak ondo ikasita, konturatuko ginak igual aurrek ez dituela etxerako lanak egin, beste ardurak eta edota arazo larriagoa dituelako, edo zure laguna maite zaituela, baino ez zuela ospatzeko gogorik, edota ez dakizula gidatzen ongi, ez dituzulako izan denok behar genintuen praktika orduak izan, Eta guzti horrek lagunduko lizuko gutxiago sufritzen, eta modu asertiboagoan batean komunikatzen, eta bestearekin empatizatzen. Azkenean da, gure txilborrari gutxiago begiratzea, Bai. Eta beste tokian jartzea beste begiratzea gehiago. Gure zilborrari askotan begiratzen diogu, berez, utxune bazetintzen dugulako. Eta zoritxarrez saiatzen gea gure zilborraren utxune hori betetzen, bestearen onarpena, bestearen maitasuna jasoz. Eta ze gertatzen da, jasotzen ez dugunean, bestea ikusten ez nauenean, bestean deitzen ez nauenean, bestean baloratzen ez nauenean, ze gertatzen zait, aserretu egiten naiz. Bortitzezkeriz erantzuten diot. Ez duzu egin, edo ez duzu bestea egin. Errua bestearena baliz bezala. Claro, ematen du, hori da gure komunikatzeko estiloa. Arazoa daukagunean ze bilatzen dugu. Arrazoia aukitzea, ez zoriontsu izatea. Gu nahi dugu arrazoia auki. Arrazoia, gauza guzti genetik nik... Erruduna topatzea ematen digu sensazio subjetibo bat, okerra dana, arazoa konpontzen dela. Ojo, bilatzen dugu beti erruduna, bestea, Osea, bestea da erruduna, beraz, ni libre. Beraz, nire egozentrismoan, nire ongizatea, libratuta nago. Orduan, proposatuko zein niguke, horren aurrean, komunikazio ez bortitza etuko zenukena. Bai, komunikazio ez bortitza, nik ez, Marshall Rosenbergek asmatu zuen komunikazio estilo bada, hau dator psikologia humanistatik, Carl Rogersek eta horiek garatu zuten planteamendu bat, eta Marshallek azkenean abia puntua zan oso simplea. Berak esatezun, guk sentitzen ditugun emozioak, sentitzen ditugu ez besteak sortzen digulako. Baizik eta beste jokabideak, nola interpretatzen dugun, eta nola irakurtzen dugun, gure aurreritziak, zer gertatzen da? Eta automatikoki erantzuten duzu. Zu etzeak gelditzen, eta zen zer gertatu ote da, nola ez berehala behar duzu hori, askotan erantzun. Orduan, Marshallek esatezun, saia gaitezen gelditzen, jarrai dezagun pauso batzuk oso simpleak, empatia erabili dezakegu, eta ikusiko duzu nola zure komunikatziko estiloa aldatzen baldin baduzu, zure emozioa eta zure beste pertsonarekin dakazun harremana ere aldatu egingo da. Eta zoriontsuagoa edo lasaiago biziko zea. Ze pauso, pixka bat jendeak ideia bat hartu ezan, ze pauso jarretuko ditugu komunikazio ez bortitza izateko? Bira, lau pauso dira, hartu boligrafoa mesedez. Importantea jarreko nezpizat irakasle. Bai, oso giritzen zait. Bira, lehenengo pausoa eta oso importantea da behatzea. Observatu, behatu. Eta kontuz, ez juzgatu.
Egoera bat jotgatzen duzunean, bestea berehala hartuko du kritikatzat. Eta orduan ze gertatzen da? Kritika bat jasotzen duzunean egiten duzu, erreakzionatu, zure egoa mintzen dizutelako. Ez duzu hau egin ondo, bai? Juzgatzen duzu, gaizkin duzu, bueno, orduan hor, karo, haserrearen eta aurpegiratzearen pilota handitzen hasiko da, berehala. Horria komunikazio bortitzean gaude, kontuz. Orduan, lehenengo gauza da beatu. Gauzak beatu eta ez epaile bihurtu. Ez epaile bihurtu, ez epaile bihurtu. Badakit, iraganean, askotan gertatu da, eta ja minduta zaude, txoin, beatu, ikusi ze gertatzen dan objektiboki, eta ikusi gozu zergatik dan importantea. Ze gertatzen ari dan gure ongizatea kaltetzen duna. Ojo, gure ongizatea gertatzen da zerbait, ez du jaso arropa, zure bikote ez dizu idatzi, norbait maite duzuna urtebetetzea astu egin du. Bueno, ze gertatzen da zure ongizatea kaltetzen duna. Zein da egora objektiboa, bai? Adibidez, tipikoa, nire gertatzen zait. Arraskan harrikoa garbitu gabe ikustitxot, bai? Eta, karo, hori objektiboa da. Nik esaten badet, hau desastre hutsa bada, edo nik esaten badet, beti hori gertatzen da, zer egiten nahi naiz. Egiten naizena da, interpretazio bat, desastre bada, eta orokortze bat, jokabide bat, ja orokortzen ari naiz. Orduan, lehenengo pausa, beatu, eta jokabidea objektiboki deskribatu. Eta ikusiko duzu hau zergatik den importantea, gero ariketa bat prestatuko dugu eta horretarako. Bigarren pausua, oso importantea. Hau autozagutzakin lotuta emozioak. Ikusi zer sentiarazten zauen gertakari horrek. Gertakarie, ojo, ez ja nekatuta zaude eta historikoki, ez, gertatzen den hori, ze emozioak esnatzen zaitun. Zure emozioaz hitz egin behar duzu, eta ez bestearen jokabidearen helburuaz edo juizioaz edo, ez? Esaten badezu, zerbitzari bat bezala sentitzen naiz, ez? Hori esaten badezu, orduan bestearen interpretazio bat ari zara egiten. Ikusten duzu, pentsatzen duzu bestearen zerbitzari bezala ikusten zaituela. Kontuz, ze sentitzen duzu? Ez beti, hori egia da, batzutan egora estremo batzuetan, gertakari oso gogorra diela, eta diela, ez? Baina egunerokotasuneko harreman horretan, gertakari horrek ze emozio esnatu zaitu. Egoera nola sentiarezi zaituen, eta horretarako oso importantea da begiratzea emozio, oinarrizko emozioi, Ja nahi bat duzun adide simple horretara itzulita, ez da? Etxeko arraskan daude, platerak eta lontzaketa garbitu gabe. Bai. Garbitu behar zituenak zitulako garbitu, ez? Vale, hori da. Eta emozioa nola diraziko dugu, horren aurrean. Bueno, zu aurrena ez adirazi. Inori, bronkari bota gabe. Aurrena ez adirazi ezer, aurrena ari gara beatu, gertakari. Bigarrena, ikusi duzu garbitu gabe daudela. Zu barruan ze sentitzezu, zerekin ari zara konektatzen, haserrea sentitzezu. Eta horregatik esaten dut, ez interpretatu, begiratu oinarrizko emozioak. Haserrea sentitzezu benetan, triste sentitzezea, beldurra sentitzezu, gertakari horren barruan ez duzu beldurra, haserrea, tristura edo nazka edo, zein da aktibatzen zaizun zuren oinarrizko emozioa. Eta apuntatu, ikusi. Eta gero ja galdetuko duzu zergatik. Baina horrena identifikatu, porque askotan oso urrunduta gaude gure emozioetatik. 3. pausoa. Eta hau da, funtsezkoa, beharrak. Bai. Ze behar duzuzuk gertakari horrek oztopatzen duna. Gertakari horrek, arraskan, zikina, jaso gabe, oztopatzen du zu daukazu behar bat. Beharra izan daiteke, gizaki dauzkogu behar ugari, desberdinak, baloratu izatea, zaindua sentitzea, plazerra sentitzea, zaintzailea, aita ama ona sentitzea, entzunda sentitzea, begiratu, eta asetu gabe geratzen zaizun behar hori zein dan. Eta kasu honetan izan daiteke, zure beharra gauzak garbi eta antolatuta okitzea, edo, igual da, behar badaukazula zure semea entzutea ez dulako jasotzen, ja esan diozulako ez dakitzen bat aldiz, baina ikusi ze oso desberdina da. Baina behar hori identifikatzea da ezinbestekoa, besteari gero adierazteko zindan daukazun beharra. Bale? Eta laugarrena? Eskaria, eskatu, modu asertiboan, besteari zer nahiko genuke egitea eta zergatik. Eta kontu ze, eskatzen duzun hori betegarria izan behar da. Ezin diozu eskatu pertsona bati, aur bati, handikan ezin duna egin. Eta betegarri izan behar da, eta adierazi behar duzu, guri edo zuri ze gustatuko litzezuken, hori besteak egitea. Eta kontuz, ezin da exigitu. Zergatik ezin da exigitu?
Eta oso garrantzitsua da. Bai. Gu nahi badugu gure seme-alaba, bikotea, senidea, edonor gure emozioa ulertu dezan, ezin dio ezigitu besteari zergatik. Norbaiti ezigitzen diozunean, momentu horretatik bere empatia blokeatu egiten delako. Norbaiti esaten diozun, egin behar duzu, porque hola da, eta ezigitzen diozunean, akabo. Eta esaten diozunean, nago minduta, aserre. Esto zertarako balio. Zertako. Osa, nahi badezu, umea zure beharra, zure emozia ulertzea, konektatzea, eskarien behar diozu. Orduan, ze gertatzen da? Zu behatzen balimazu egoera. Bai. Emozioak identifikatzen baituzu, zure beharrak identifikatu, eta gero, modu asertiboan eskari bat egiten badiozu besteari, komunikazio ez bortitzaren batein zaude. Adibide honetara jotzen badugu. Baina platera garbitu gabe jarraitzen dute. Itxoin, bai, zu nahi duzu platera garbitzea. Platera garbitu gabe jarraitzen dute azkeneko urtean, bronkak eta ez du garbitzen. Hori da aldatu nahi duguna. Orduan, adibideakin amaitzeko. Bai. Berriro ere sukaldeko arraskan harriko egin gabe dago. Egin gabe dago. Nola izango zen komunikazio ez bortitza jarraituta esaldi bat edo paragrafo bat idaztea. Izango zen alde batetik deskribatu, arraskan harriko egin gabe ikusten dudanean, nik hori hola da, nire emozioa minduta sentitzen naiz, antxietatea sentitzen dut, nire emozioa hitz egiten dut, eta gero zure beharra, niretzat oso garrantzitsua baita garbitasuna eta antolamendua. Eta azkenik, mesedez, prest izango zinen bazkalostean harrikoa egiteko. Gezurra badirudi ere gizaki orok prestatuta gaude maite ditugun pertsonen beharrak asetzeko eta betetzeko. Baina hori nahazten dugunean exigentziarekin, bortizkeriarekin, zigorrarekin, bestearen empatia blokeatu egiten zaigu. Eta hau oso importantea da. Ze, ez dugu kuestionatzen, pentsatzen dugu hau egin gabe dago, hau egin beharra zeo, eta orduan nire erantzuna da automatikoa. Eta hori iritziak sartzen dira, eta txikitatik jaso dugun eziketa hori, eta bizitzen garen mundu lehiakor honetan, eta beti gabiltza, aizu, antzeko ematen duen gauzetan desberdintasunak bilatzen. Eta ez desberdine diren gauzen artean antzekotasunak topatzen. Beraz, esan diguzu, besteen beharrak asetzeko programatuta gaude, edo horretarako joera daukago, besteen beharrak asetzeko. Maite ditugun, bai. Hori da, maite ditugun personen beharrak asetzeko programatuta gaude, edo hori da gure joera naturala. Baina, exigentziarekin blokeatu egiten gara. Bueno, gure empatia blokeatzen da. Claro. Gure empatia blokeatzen da. Eta kontuan izan, hemen empatia hitz egingo dugu. Hitz egin dugu, barkatu. Eta empatia askenean da, zu nahi duzuna da, zu sentitzen duzun emozio hori, bete gabe geratzen den behar hori besteak ere sentitu dezan. Eta hortik, erreakzionatu egin dezan, bai? Eta umek askotan ez, tira ibiltzen gea, bere adina daukate, bere momentu izaten dute horretarako, eta hobe da komunikazio ez bortitzatik lantzea, ze askenean modu naturalean lortuko duzu, bera konektatzea zure beharrek. Aitor, jarri guzu ariketa bat, ariketa izan diteke, etxeko platerak eta dolontzia garbitzea, harrikoa egitea, baina jarri guzu ariketa bat astenetarako, pixka bat lantzeko hau. Bueno, seguratzen zaizu. Kuadernotxo hori hartu. Hartu kuaderno bat, eta aukeratu desatsegina sentiarazten edo desatsegina egiten zaituen bestearekin daukazun harreman jokabide bat, eta askotan modu bortitzean komunikatu zaren egoera bat, mesedez, egin froga, ez jarri aurreritziak, ez pentsatu ez dula funtzionatuko, ez juzgatu, bakarrik egin froga, izan ausarta eta egin prozesu hori. Bat, leheno esan dugu, deskribatu egoera. Deskribatu egoera? Egoera ez dadila izan oso komplexua, ojo, Ez oso sakona, ez dadila izan jeloskortasun edo menpekotasun jokabideak. Eguneroko bizimoduko gauza sentziloa. Bai, eta nahi duzu, gauza pixkat aldatzen jutea, eta bale. Eta gero, saiatu egoera deskribatzen modu objektiboan. Ze gertatzen da? Ez juzgatu bestea. Ez interpretatu. Ez izan egoista bada edo berekoia da. Hori ez. Esan dezakezu, deskribatu jokabidea. Oean etzan da izan zara orduz, ni etxea garbitzen izan naizen bitartean. Edo hitz egiten dudanean, esaldia amaitu horretik hitz egiten hasi zara. Kontuz, egoera deskribatu behar da zergatik. Jartzen diozulako besteari ispilu argi bat, bere jokabidea ikusi dezan, eta batzutan horrekin nahikoa izaten da. Ze juizioa sartzen duzunean, blokeatu egiten da umea, blokeatu egiten da bikotea, blokeatu egiten da bestea. Deskribatu. 2. Idatzi sentitzen dituzun oinarrizko emozioak. Hortik hasi.
zer dago barruan, sentitzea triste, haserre, gero igual emozio komplexuak ikusiko dituzu, lotxa edo errua edo jakintzazu. Vale, nola sentitzen zaren? Ez bestea nola ikusten zaituen, ez bestea nolakoa den, ez da iraganean nola sentitu zinen, hemen eta orain ze emozioa dituzu. Bueno, 3, identifikatu egoera, edo gertakere horrek oztopatzen dizun, eta bete gabe geratzen zaizun beharra. Adidez, boloratu izatea, edo autonomo sentitzea, edo eskertu izatea, vale? Eta idatzi bete gabe geratzen diren beharroiek, zu dituzun beharroiek. Eta azkenean, modu zuzen eta garbian, eta maitakorrean, betegarria den eskari bat idatzi. Exigitu gabe. Zer eskatu nahi diozun idatzi, eta adierazi modu garbidan. Gero, paragrafo bat idatzi dena goxo-goxo, eta ausartu esaten. Eta idatzi, hori da, idatzi eta gero ausartu esaten. Hori da. Bueno, aste bete daukagu, ariketa hau, zera, praktikan eta jartzeko, ez? Eta eman denbora, hau ez da magia, baina egin pizkanak. Hori da, baina bintzate buiarik ez egin, eta batez ere zepaile bihurtu, beste epaile bihurtzak ez du, ez zertarako balio. Aitor horitzeta horrengo astera arte, Plazera masata. Ea garbitzen ditugun platerak eta dalontzia. Aio, Aitor.